Hiru gehi biko plana da orain, omen eraginkorrago, gure patrikak egon daitezen, geroz eta ustuago. Euskal Herriko unia den hau, zalantzan jarria nago, Euskaltik gutxi dauka tamalez, ta herritik gutxiago. Euskaltik gutxi dauka tamalez, ta herritik gutxiago. Manifa eta kontzentrazio, kontutan hainbat inguru, baina praktika eta alternatiban ibili behar da seguru. Guztiok zerbait ikusi eta ikusarazi helburu, ikasle gara bizirik gaude eta aldaketa nahi dugu. Ikasle gara bizirik gaude eta aldaketa nahi dugu. Ez dira betiko garai honenak ikasle. Ezagunak dira azken aldian hezkuntza sistema jasandako erreformak, EU 2015, Hirugei lomce. Aldaketa hauek ez dira inola ere ausazkoak. Hezkuntzaren privatizazioak helburu argia dauka. Batetik, tasen igoerarekin unibertsitateko sarrera ikasle gutxi batzuei mugatzea, eta bestetik, merkatuen esku hartzea handitzea ikasleen formakuntzan. Guzti honen ondorio zuzena nabaritzen hasiak garaia da. Ikasleak gero eta lehenago sartzen dira lan munduan, eta lan eskaintza horren murritza dela ikusita, edozein lanarekin konformatza besterik ez daukate. Soldatan egargarrien truke lan egitera behartuta daude emantzipatzeko aukera bakarra hori baino ez delako, esplotazioa. Gainera, formakuntza interes pribatuen esku geratzen denez, ikasi beharko diren eduki guztiak etekin ekonomikoak lortzeko bideratuta daude. Gradu eta graduetatik ez dira langile kritikoak ateratzen, automatak ateratzen dira, alienatuak. Izan ere, sistema kapitalistari men egiten dio egungo hezkuntza ereduak, ezarritakoa kolokan jartzeko eta inolako alternatiba sortzeko aukerarik ikusten ez duen. Aipatzekoa da ere, globalizazio prozesu baten murgilduta gaudela, eta ondorioz, hezkuntzaren helburua homogenizazioa den honetan, nortasun nazionala ikasi behar ditugun edukitatik geratzen da. Gure herriaren izaera, hizkuntza, historia ukatzen dizkigute. Klase eta nazio zapalkuntza, kapitalismoak erabiltzen duen txanponaren bi aldeak. Egoera honen aurrean, guk argi dugu zer nahi dugun. Herritik eta herriarentzako hezkuntza, gure interesan alde egingo duen hezkuntza. Individualtasuna eta lehiakortasunaren aurrean kolektiboa proposatzen dugu. Horren adibide da kolektibizatu apunte plataforma, zeinetan gradu guztietako materiala eskuragarria egongo den edozein ikaslerentzako. Homogenizazio eta globalizazioaren aurrean, identitate nazionala eta herri zapalduen izaera aldarrikatzen dugu. Gure herriaren arazoei aurre egiteko formakuntza beharrezkoa dela deritzogu eta. Alienazio eta konformismoaren aurrean, formakuntza kritiko eta eraikitzailea proposatzen dugu, gizartean esku hartze aktibo eta eraldatzailea izango duena. Horregatik guztiagatik, mobilizazioak beharrezkoak direla ulertzen dugun arren, proiektu eraikitzaileak proposatzea ere ezinbestekoa da. Aurreko urtean, Herri Unibertsitatea proiektua lehenengo aldiz eraman zen aurrera, Leioan. Hainbait ikasle batu ginen konfrontazioetik haratago, gure alternatibak sortzeko beharrak ikusi genituelako. Bi egunez, ikasleok ikasleentzako klaseak burutu genituen, guk aukeratuz beharrezkoak ikusten genituen edukiak. Pasaden urtean, Herri Unibertsitatea izan zuen arrakasta ikusita aurten pauso bat harata joango gara. Aurreko urtean bi egun izan zirenak, honetan 3 izango dira, eta hitzaldi, tailer eta edukiak anitzagoak izango dira. Aurten ere, beste subjektuak inplikatu nahi izan ditugu, bai irakasle gure hezkuntzaren parte direlako, bai bestelako eragile sozialak ere. Herritik eta herriarentzako defendatzen dugun hezkuntza honetan, herriko jakintzak klasera eraman behar ditugulako, eta klaseak herriaren mesederako edukiak izan behar dituztelako. Martxoaren 16, 17 eta 18an Herri Unibertsitatea martxan jarriko dugu berriz ere. Lehenengo 2 egunak klase eta tailerrez beteak
egongo dira, eta azken egunean gizarte arlo ezberdinetako pertsonak izango ditugu gurekin. 3 egunei amaiera handi bat emateko. Gonbidatuen zerrenda datorren astelenean egingo da publiko. Gaur egitarau definitiboa aterako da, eta jendean ematzen dugu, bai egun horietan herri unibertsitatera hurbiltzera, bai eta interesatuak baleude egun horien prestakuntza eta antolakuntzan parte hartzera.